ametsak, 5 segundo irauten du solik, zure buruan argazkiak, 6.000 euroko bileteak, erosi zuen umeak, itxiak zituen antzak, lehen munduko hotelak, zure diruaren hotza, gure eta nire heriotza. Ustiatzen ditu zuriak, oparitzen ditu armak, anaien arteko gerrak, boterearen interesak, herriaren goxeta gaitzak, irtera bakarra orduan, bidaia latza, zure diruaren notza, guretan nire heriotza. Y va a seguir siendo tierra de diversidad. ¡Hola, Vistasuna!